Ba al dakizue gaur egun derrigorrezkoa dela zuen web orrian cookien banner bat gehitzea? Gaur egun beharrezkoa da web orriaren erabiltzaileari bertan erabiliko diren cookien berri ematea. Are gehiago, cookie horiek onartu edo ukatzeko aukera eman behar zaio. WordPresseko pluginen bidez lan hau oso erraz egingo dugu. Hau da gure webgunea eta une honetan ez dugu bannerrik. Goazen beraz bat gehitzera. Pluginak gehitzeko orrialdean bilatzailea erabiliko dugu. Guk CookieYes izeneko plugina aukeratu dugu, baina zuek nahi duzuena aukeratu dezakezue. Beti ere kontuan izan, eguneratua egotea, deskarga kopuru esanguratsu zein balorazio onak izatea eta zure WordPresseko bertsioarekin bat egitea. Instalatu baino lehen, xehetasun guztiak ikus ditzakezue zuen beharrak hobeto asetzen dituena aukeratzeko. Aukeratu dugun pluginaren kasuan, behin aktibatu dugula, cookien bannerra zuzenean agertuko zaigu ezer gehiago egin gabe. Hala ere, konfigurazioa apur bat moldatu behar dugu. Ikusi duzuenez, bannerra ingelesez dator eta garrantzitsua da beti web orriaren hizkuntzan egotea. Are gehiago, webgunea hizkuntza bat baino gehiagotan badago, bakoitzarentzat bannerra itzuli beharko dugu. Languages atalean behar ditugun hizkuntzak gehitu eta oinarrizko hizkuntza zein den ezarriko dugu. Add Language botoiarekin aukeratu behar dituzuen hizkuntzak. Berezkoa zein den aukeratzeko Set Default. Itxura aldatu nahi baduzue ere, hemen erraza da. Goazen Cookie Banner atalera. Layout, bannerra nola geldituko den aurreikusteko, aktibatu goian dagoen Banner Preview. Hemen bannerraren forma aldatu dezakegu. Content and Colorsen koloreen eskema aldatuko dugu. Guretzat iluna aproposagoa da. Eman buelta bat pluginaren opzioen artean eta egokitu zure beharretara. Bukatu duzuenean, sakatu Publish aldaketak gordetzeko. Webgunea freskatu eta bannerra egokitu duzuen moduan ikusiko duzue. Eta listo, prest dugu cookien bannerra.